Arratsaldeon txoriene, hemen gabiz egun bat geixau, Sigor Iturrieta, Patricia Viteli, eta zuek bebai, zuek itxendo zuelako bebai programia da, hemen danun artien, lagun artien, ba, txoko bat izango bazan moruen edo horre sosidadiek Gipuzkoan, Bizkaian txokuak, eta txokuak. Araban ez dakit nola izango dien bebai. Elkarte gastronomikoa. Eta iparralden? Ez dakit. Bueno. Beba, txokuek, elkarte. lagun artian. Lagun artian, eta sukalde baten inguruan da mai inguruan. Hori da, guri gustaten gakun moruan. Orduan, gaurkuan nik erresa batein diot, ez dakit, ematen dagoelan bitxia dara edo hartu dute oskaiutik harrapau dute nolan gauza denak eta gero sartu itxu dela, baina nik uste dut gero zentzuokiko dagoela. Vale. Eta da, azalorea, saltxitzak eta pesto saltza. Baina hori jatetxe asko gaur egun beraien errezete izena horrela jasten diete, ez? Bai. Hiru osagai nagusien izena, bata bestena eta ez du jartzen, hau erregozia, egozia, frijitua, lagungar, ez. Osagaiak eta gero... Eta gero bai ikusiko da. Hore gero bai improvisatzeko ematen dutzu, ze bai, bai igual esango da bai. Ez tozta ematen denboria patata hola intxeko, ba, bueno, kontako atzu zela ningoten. Lehenengo patatak eta azaloria egosiko ditugu 15 minutu. Gero tipula eta saltxitzak zueztitu zu motelian, ardoa gehitxu eta zu bizitxan kozinaukou ba, 10 minutuz dena txigortu arte. Gero patatia zabaldu ingou labeko erretilu baten oinarri bezala eta gero gainean azaloria, saltxitzak eta tipula. Bitartean pesto saltza bat ingou ba, osagai guztixak birrinduz, albaka, berakatza, gazta eta olixua eta gero dana erretiluan sartu eta erre. Gazta apurtxo batekin. Labean. Labean. Oh. Bai, airfryer erren bebai nik uste tein laikela, baina un momentuz labia, ze osagai asko itxugu eta beraz erretilua handi bat erabilikou. Labea piztera, no? Bai, ondo ikusi zaut. Txak, jazta. Oso ondo. Beti gogoratu labea erabili behar badugu, lehenago piztu. Bai. Eta gaur egun labea hauek azkar berotzen dienak ez da zetan ordu erdi lehenago piztu. Bost hamar minutu lehenago piztuta, kalkulatzen duzuen noiz hartuko duzuen, nahikoa izaten da. Ezken nik ondiokan gehixautar daugetan ez. Ah, minutu da mar minutu baino gehiago. Horregatik ez da jarri. Ke ba, astu inazelako. Hori ez da zen, Patria. Ez da zen. Abarkatu. Bueno, pestoa. Pestoa esan da, ja danai etortze zaigu burura. Albakarekin, baratxuriarekin, fruitu lehorrekin, eta oliba olioarekin indako saltza italiar zoragarri hori, ez? Bai. Eta, bueno, hori izango da, baina berez, eta nik enekien, jatorrian, pesto izan nahi du, bueno, ba, motrailuan egiten den edozein saltza, pestoa omen da. Motrailuan egin dagoa edozer, eh? Edozein. Edozein saltza motrailuan egiten zan alen, pestoa zan. Berez, lengunen zinun alioa bebaik, pesto bada. Pestoa izango zan, Italian, Genovan. Hori, Genovati datorren, bueno, errezeta bada, eta Genovan, motrailuan egiten zen edozein saltza, hori pestoa da. Orduan, bueno, gero bai egia da, pesto famatua hauin zan, albakarekin eta, gainera, hasieran morterun deitzen omen zan, eta albakarik ez zeukan, baina gero ja albaka sartu ziotenean, da kolore berde berezi hori, eta gaina batez ere zapore hori eman zionean, bueno, ba, Genova bezalako kostako herri batetik, ba, mundu guztira azkar zabaldu zan, eta oin ja gaur egun jenteak pesto entzuten duenean, automatikoki, saltza hau etortzen bai, zaio. Nik entzun da dukatu bai, pesto gorrixa. Bai, hori da Siciliako. Sicilian, bai, gero, antza, italiako eskualde bakoitzak, omen dauka bere pesto berezia. Eta bai. Siciliakoa da, osagai berdinak, hemengoak, gehi tomatea. Baina ospetsuena indana da, Genovakoa. Bai, bueno, original. Genovesa. Original. Hori bai, guk berez, eta hemen behin baina goiatan, eta Patrick behin izan dugun espestoa, eta aipatu izan dugu, pinazia gaur egun dauzkaten presioan, ba jenteak ba, aldatu izan ditu, ba, beste fruitu lehor bateatik. Bueno. Inaldugu almendrakin, anakardoekin, inaldugu intxaurrekin, orduan, horre, eta nik uste dut, amena, bai, pinaziak ematen dio bere ikutu berezia baina. Lehengounen, bueno, hemen ezin da publizideik egin olan, zesan, denda bat kate bat, oso ondo bai. Zangotzut, nun, ikusi nitsun pinaziak, 2 eurotara. Da pentsan horren, honi? Nondik atarabeko da ez? Zema gramu, zema. Hogeita os gramu, baina... Ba, ontzi, holako ontzi bat. Bai, bai, espezietan etorten dien ontzi bat. 2 eurotara, benetan. Olako izango zi, euskal horiek ekarretakoak, gero ez dakit. Nik egia zan, baina, pila bat arretu zuten, ze normalian, ba, poto horrek, kostako jatu, ba, 5, 6, 7 euro. Nik duela bi urte karri nuen, pina bola bat. Bai, hauena, pina ziena, berezia, eta nola ateratzen diren, eta lana dauka, benetan, ostra, gogorra da, honek dauzde, hor, ba, pina buruan, azken da, pina buruat, eta hor dauzka alde batzuk,
eta ale horietan hortik atara behar da, eta gogorra da benetan, hori apurtzeko. Eta nik ez dakit gaiuri, gero, makinari gero bada hoen hau ataratzeko, suposatzen du baiet, ze banan-banan atara behar bai juste, bere presio ez zaik garezti iruditzen. Ez, oso zaila da, oso horra. Gaur egun egongo da, olako makinari. Bai, zerroi behar da. Guke Tailandian izan ginean ikusi genuen, anakardoak eta irekitzeko hango gaiu bat. Anakardoan gaina fruitu hori gorrixa eta... Bai. Ez dakit ikusi zuen bestela, bueno, hemen jarriko zuguk argazkiren bat bestela, bai. Baina, bai, ni Kolombian probau nabenan Marañón deitzen bai. Zutzen, bai. Eta enaukan inoiz ikusi, txau, oza, udan deskubritu naben lehengo aldiz, bai? Ba... Anakardoan frutua. Bai, nik... Anakardoak. Bai. Horraita epaitu du, eta gaina, bueno, ba, guri, kasualidadea, Tailandien aukera izan genuen ikusteko gaiu bat izango zala, bueno, era kolonialekoa, era euskal honoizkoa, ze, arek urte batzuk baseuskan behintzat, eta nola banan-banan, anakardo guztia banan-banan irekitzen zituzten, da egia da, lanean ari zan emakumeak, ba, bueno, eskua zeukala ikusten zan, eta minutuko ez dakit zenbat irekiko zituen, nik hiru olau ingo nituen, baina arek tita. Ixo, horra ja, basakan praktikia. Bai. Baina pinaziak, tela, marinel tela, deituko diogu hori ateratzea zer da. Bueno, jarriko hau irikiten. Bai. Osondo. Eta, bueno, gaur egun, gauza, motraioan, normalean bere esatean motraioan inbardala, baina denok, zugaldari guztiok egiten du, gaur egun, irabia gaiuarekin. Hori bai, irabia gaiuan erabilezkero, ez da komeni ematen egotea denbora asko, ze horre, temperatura hartzen du. Eta orduan, albakaren ostoak eta zaporea eta galdu egiten dute. Orduan, ez utzi, ba, golpe motzak emon, run, ero, eta plop, gelditu pixkat. Ez egon... Nola da, onomatopeia? Berdoitan. Sigur beatbox. Yeah. Berdoitan da, bueno, sin más, hor ya... Hau da, Robuxon gu, nigo natzen ez, hosteleitza ikasten da zegin jenien, hor, Joel Robuxon zan zukaldari, munduko zukaldari famatuena, eta arek esatez zituen, ez... Presilla ez da labanakin moztu behar, guraizekin moztu behar da. Ez dela oksida biten zen, ez? Amen, bai, sukua ateratzen zaio, eta labanak txikitu iten duela, eta guraizekin ordea, hartaziekin, moztu iten dela. Eran batzuk anibiltzatzen, ras. Nik pesto saltzai ez, baina egisa esan albaka... Berotz, oza, albaka berotzeko ditura, ez? Bai. Baina, badau errezetan bat, ba, albaka botatzeta beruan. Olan bat tomate saltza, edo gizatu batez. Bai. Eta horrek ez da, nik enak izen zapori estropeatzen zauenik bintz. Gauza batzuei kozinatu eta beti indarra jitxiken diogu. Hori, bai. Edo zer egosten dugunean, azalore honi, koskaiten badiogu bai, gordinen jan, ero egosita, eta berakatzaik bera, bitu, ba, berakatzakin alioli bat egitean ebo duzua behago, apiskat oliotan konfitatu, ero egosi uretan, ero esnetan, esnetan irekin aldi bat emonezkero, bere indarrorik enduko diogu, eta bueno, pestoak, baratxuria eramaten du, hor beste trukoa da, erdiko mintza o bihotza kendu. Hori esko, oza, keintzeko aituria da, unik beti jarri itzen dut, hori da, ez errepikatzeko gero, ez? Zaporia indarra kendu iten dio. Indarra kendu iten, nik horrekin jandaro, niri gora ez dit egiten inoiz baratxuria. Berakatzak ez dit gora iten. Gora itxen botzu, ez, jendiak esaten dau, ba, zure gorputzak gora itxen badau, ba, bueno, kentzen batzazu, erdiko suntza edo hori, bazkenian... Ez dut zoin beste ingo. Ez netan sartuta ere, olako... Ez netan? Bai, eta ez ne hori gero erabili kroketatzuk egiteko. Kafesnia egiteko ez. Aukeran kafesnerako ez. Eta... Oie, edo bai, bakoitzak bere... Bera aukeran, zuk inzostasun hori txorizo da txokolate bokaioa probatzia, berez bakoitzak... Biteli, a ber, ez duzu konparauko, txorizo eta txokolate kombinazio, zoragarria, kafesne bat, esnea, non... Bueno... Konfitatu duzun berakatz batan. Kafia eta berakatza, haizu. Bueno, lehen esaten zangari batean, ez? Ajia, erolan, botakai, sortu nahi badiozun norbaiti botakaiteko eta ezin bota, kafia gatzakin, ez? Hori esaten zan lehen. Kafia gatzakin hartu eta horrekin botak ingo duzu, bai ero bai. Aire. Bueno, honekin ziur esatz. Honei, botakotzat. Gatza purtxo bat, bai? Eta, gero, jarrikotzat honei, denboria, pentsatat, hau, nik bakitzu etxian sua daukatela. Bai. Eta hau programatzeko, pentsatzen jat, gauza, zora garrisa. Beraz, 15 minutu hor. Bitartian joango gara,
tipula suestitzen. Eta horrein goitxuzu gero saltxitzak bertan. Horrein goitxuz saltxitzak eta gero ardo txurisa. Hau izango zen, guk normalian etxien patatakin jaten dugun. Eza izango zen, bi plateren apur bat, nahasketia edo, bueno, atzo bagabizen, ba, improvisazioa buruz berbaitzen. Orduan, ba, behitu. Behin etxetik naukan gauza pila bat eta zen hauen. Ba, bueno, olako asmakizun bat ingot, lau handan azartu eta... Biteli, horre... Italia reseta bat egiten ari garela, biteli deitu behar diote, esartu dut daulan, gure... Ez baina, nabiz hemen, nadata. Klasiko, oso klasikoa da, azal horrea patatakin egozia, zenario ero bai, eta ero olio erre bat, olio erre horri berakatza, eta urdai azpikoa botatzen zaio. Bai. Urdai azpikoa beti botatzen zaio. Bueno, zeratik esaltxitza. Baina, nik uste dut, ez da kombinazio horren, esan dezagun eroa, esateko... Ba, eta gero pestoa. Buah! Nik uste dut dela, holan... Asmakizun bat, alde batetik saltxitzak tipulakin eta ardo zurixakin eta patatakin, hori beti danik jan izan da. Hori ondo. Eta gero, azal horia laban gaztakin bebai beti jan izan da. Eta gero nik sortotzen, ba, bueno, pesto saltza. Bai, eta pesto ondo, azkene, pestoa gehienok identifikatzen du, normalean pasta erekin, baina barazkekin ere ondo juten da, arraiei eta arraiei ere botalzaie. Italian batzuk erabiltzen dute baita ensalada ontzeko, baina esaten dute, kontu zibil. Ensalada ontzeko? Pestoa. Abai, bai, baina neurrian. Ze zapore asko ematen du. Orduan pixka bat emateko, ba, orduan emango zion nolako albaka ikutu bat. Nik ingo nuke oliba olio txorrota bat eta ero pesto pixka. Naztu, nahi eta nahi ez hori naztu, ensaladak egia duke hemen oitxura daukegula ensalada jartzen duenean mailan hartu eta bota gainetik, ba, hori, gatza, ospina eta olioa bai. Eta horrela aurkitu. Berez, eta bueno, jatetxetan da egiten dana da, in behar dana da, katillu batean jarri ensaladako osai guztiak ondu, eskuekin ondo, ondo nazi, eta gero plateren jarri. Hau da, onduta dena, ze hor, bueno, ba, nahi eta nahi ez, gatza eta ospina eta estira helduko geruza guztietara berdin, ensaladako geruza guztietara. Orduan... Eta zu, jatetxe, baldi, oza, jatetxe batera baldin basoia, zau bai zuentzako galderia. Eta ikusten duzu, olako, ez dakit, olako gaiu bat, ez, etorten dana olixua, ospina, gatza... Konboia, ta, ditzen da. Konboia ditzen da. Balako konboia, zurik ze moten dutzu, jo, leku hori ona izan bida, edo jo, leku hori kutri izan bida, edo ze moten dutzu, ze sensazio moten dutzu. Lehen, gehiago ateratzen ziren ensaladak onduta. Baina nik uste dira, jendeak azkenien gaur egun gustatzen zaiola berai ontza, zehor? Batzu daude ospina zaiena gustatzen, beste ospin pila gustatzen zaiena. Beste batzuk, bueno, bani zaintzea nahi dut, eta nire dietan sartzen diate oliba olioko jaraka bat egunean. Ero bi. Egunean? Egunean ni bi olioko jarakadakin ezagutu dietistak. Bi? Bi? Bi. Ja, honekin txartu jabiz. Bai, horregatik, ba, orduan, bat erabili baduzu goizean, zure ogitxi gortuari botatzeko, geratzen zaizu egunean beste bat. Eta zea, paskaltzeko bat, eta faltzeko? Ez, ba, bueno, segun beste zerbait jan baduzu. Ez, ez duzu una olibara erabili behar. Eta niko olako, eta niko olako jende, gomendatzen didana, etxean okitea olako flifli bat. Esprai bat. Bai. Esperraia guketxean, plantxan egiteko sartailean ero arraina eta haragia guk hor daukagu. Hor egiten dizuna da, olako geruza fin bat olioana zabartai guztian irekita, olio gutxio gastatzen duzu, denera zabaltzen da berdina, eta aina oliba olioa hori guk daukagu, bon, egiten ditu konfitatu baratxuriak hor, bai. Orduan, baratxuri zaporeakin, zapore pixkatekin danai, eta guk hori daukagu, eta jatetxetan da hori, jena asko, plantxa daukate bero-bero, aztizu mar, ja. Nik hori ikusi dutena asko eta izaten da bai? Airfryerra lehengo gunean erabili ginuna, bueno, bai? Denboraldi honetan pila bat erabili duguna, ba, airfryerrak jendiek erabiltzen dau, ba, hainbeste olixo ez erabiltzeko, ez? Bai. Ze berez da, bueno, airez frijitzeko gaiu bat, orduan jendiek esakonez gustaten olixo esko botatzea, hori esfraiez bai. Airfryerren dago bikain da. Bai, ez da. Esprayen sistema hori. Bai, baina ez, oin asko, oza, oso modan dau, airfryerrez aparte, olako kutsatza batzuk, silikon askuek sartzaitxuztula mikrouin laban, eta horko sinatzen die, ba, barazki desberdinak, arrainak, oieskua, bak, izu zintzuk esatu batzuk. Ba, nik egi esan behu, jende askori entzun diet olakoa, gaina erabiltza, azkenean lurrunetan egosten da, iten dana hor barruan, sartu lik, zer, umeldu eta pixkat, eta hor barruan iten dan lurrunarekin mikroin labean sartzen duzunean, itxita doanez, ba, bueno, denbora gutxian, katxarro gutxiao zikinduz, bueno, ba, egosteko modu bada. Nik ez dakite mikroin labean kozinatzen. Niretzat, eta gainak erotak guretxean egia da, erotak gutxiago erabiltzen dugula, lehen, bueno, gozaltzeko, kafesnia eta berotzeko, gaur egun jaba,
ontzi batean jartzen dute esnea berotzen, da hola niten dugu, badakit zenbat hartuko dugun etxekoek, ordan bai. Neurria badaukat, babarrunak eta lako dana berotzeko lapikoan berotzen ditut, bai erabiltzen duena bakarra da, arroza ero berotzeko, eta mikroilabea egia da gerota gutxio, baina beti erabili izan dut berotzeko, inoiz ez dut erabili kozinatzeko, ez dakit kozinatzen mikroilabean, badakit hor daudela liburuak, denborekin, bai. Ez dakit zenba denbora, potentzia honetara, hau, gero, botaiozu ez dakit zer, beste bi minutu sortzireun batiotara. Baina, nik, bueno, irakurri nuen, liburu baten, holan, estaperrak eta berotzeko, bai. Osa, ona dala mikroin laba, baina onaua dala, edo aldosun einean, ba, estaper bat egin mesu lentejekin, edo dilistekin, ez? Ba, hori ontzi baten berotzia. Osa, bere... Uretan, bainua, Maria bainuan, ero? Ez, bere egosketa modu tradizionalian berotzia hobia bodala. Ah, bai, edo bestela lasaina bat, ez, imaginau, ba, labian biarriz, osa, mikrobin labian izan biarrian, ba, labian askoz bebeto berotuko dela. Ba, nik egia esan, babarrunak eta hori, lapikoan, baina, mikrobin labeak, ondo, bera dena ez du berdin berotzen, leku batzuetan egongo dauza bero, bestean baino. Orduan, lapiko batean, eta bai, gero lapiko hori garbitu inbar da. Baina nahi dut esan, ontzi hori erabiltzen dutenak, silikon asko izaten dena, silikon asko ontzi hori garbitu egin barra, ez da? Bai. Ez badu supertati jaten, kao. Eta gero silikonia, ez dakit zuri pasetan gatzu, baina nire pasetan gatzu, silikonia gero garbitzeko ez jat pentsatzen batea, txegina. Ah, ez dakit, ez daukat, silikon asko, ez daukat, ez daukat, ez daukat, ez daukat, ez daukat, niri ez ja gustaten, ze igual badaukat, ba, pare bat mod, bai. Edo donutzak itxeko badaukat bat, bai. Ez da, diskotxu itxeko, baina ez ditut isa inoiz erabiltzen, ze gero garbitzeko, hai, pentsatzen gatz, dana itxasten dala, edo... Bai, urberuakin, ez? Urbero berua bota ezkero... Ai, gongo dira gauzak, eh? Nik ustot estropa joakin da, urberua... Ni alferran azalako. Beruakin, bueno, kontua, aizue, iru modan daudela, egia da. Gizigo, bakarrik, bai, aipatzia errestakin gauza bat. Honek, jarraitzen dago egosten, a ber, gauza bize hau oso erresa da. Berez, gero, dauko hemen tipula ja erregosten, eta ontsa gehitxuko itxugu, saltxitzak, txigortzeko. Egia dauzenian, ardo zurixa, eta hor utzikou kosinatzen. Bitartian egin gau, pesto saltza. Oingo taizu. Ez, bai, gara, bueno, gaiu hauek modan daudela, eta jende askok eta, holan, bai, igual, edo, etxan gutxi bizi direnak eta, esatu, ba, bani, honekin, moldatzen naiz, ez dakit zer, da, bueno, ba, haizu, nik, esatu, zue, kozinatu eta hori, ba, betiko, ba, hortan, era tradizionalekoa naiz gehiago, zera, gaur, gu eben egiten ari garen errezeta hau ere, bueno, molde horiek erabiliz, mikroin labean ere, egin daiteke, eh? Hartu, patatak sartu alko zen ikusten, bai, bai, patatak die, uste, 7-8 minutu. Ah, bai? Bai, 8 minutu dira patatak. Hain gutxi? Bai, patatak... Baina, satitan moztubiko zu. Bai, bai, moztuta satitan, 10 minutu baina gutxi hauan, 9 minutu enero, inda dauzkazu. Ezetasun pixka sartu behar diozu, azalorea, ba, ez da gizema beharko zituen, 5-6 minutu. Horre, alberginiak, 3-4 minutu. Alkatxofak, 4 minutu. Badago taula bat eta... Bueno. Indarraren arabera, zebakizu mikroin labeak eta indarrez berdina dauzkate, hor dago, desizosteko... Beres, erosua behintzat bada? Eh? Erosua behintzat orduan bada? Jakin ezkero agian, baina... Ja, nik naixagote menin biltzia. Betikuakin, Patre, nik naixagote biltzia lapiko artian, baina egisa da, adibidez, garbitzeko nik lehen ezagoten moruan, ba, apur bat igual, niretako saia dela, baina gutxi zikentzen duzu, eh? Hori ez, holako baten sartu da, da dana mikroin labian... Nik naixago, eta apur bat segin da, gero. Ba, hobena da gure ikusentzulei. Galdetzia da. Zuek zeiren aldeko azarete, betiko lapikoak, olia. Ero, ba, silikon asko molde, ero, haue, egia da, jende asko, ba, etxean bazkaltzen jaten ez dutenak, eta lanean jaten dutenak, eta olakoak ikusten direla, eh? Olako jangeletan lankideak eta goten direna, ba, ikusten dira, olako mikroin labeak eta olako ba, tapertxo, ero molde hauek, olakoak, gero eta oikoa guada ikustea, eta jenteak nik egin ikusi dut hor, ja eraman da, eramatea eginda. Osa, janaria eraman, eta janaria, etxean, porru patata batzuk egin, hor eraman, eta berotzeko erabiltzea, ez kozinatzeko. Nik uste dut, konfunditua zabizela, ze nik horre, osa, hori itxi itxen da, baina hor sartu ezkero janarixa hortik eta itxen gatzu. Segun zen oso, baina zer janari dut pinio. Hombre, likidoa bada, bai. Ba, hombre, porru saldez. Baina, no esate bat, arroza. Ja. Makarroiak. Bai. Ui tomate. Ero, ez dakit, olakoa. Bai. Hau, gaurko errezeta ere, han sartu alko zen duen.
Esti hermetikoa, hori ez. Hori da, hori zamin hauen. Bueno, erdi hermetikoa di, ez? Lurrunetako sinatu behar dute, erdi lurrunetako sinatu di. Bueno, pesto saltzakin. Hori da. Hemen sartu itxut, 150 ml olio. Bai. Gero, bi berakatz, lehen zuk esan dozu, barrukua igualatara diko, dala. Nere gatik? Nahi izan zu. Zuri itxendotzu gorakua? Nire. Ez, neri, besta. Orduan? Bota, bildura. Hau, bisontzako danez? Nagoia. Botako zau. Eta gero, ba, hemen ez, pinaziak edo kasunetan anakarduak. Mm-hmm. Nik pesto pila bat erabiltzat, uste dut, txorien hasi nazenetik, ba, pesto iru edo lau ingo nitxun, ez? Ba... Bueno, edo, bueno, pestuak inola... Eindo, denboraldi ondan inde ditu, biru aldi. Ba, bai. Bi bai. Mi gustot, hau iru garren egual, patre. Hau igual, bai. Hau iru garren egual. Bai. Berez, gero, sartu ditut bakarrik ostuak. Ez di esartzen honek adartxuak, ze adartxuek bai ematotzala mingotasun apurtxo bat. Bai. Berez, bakarrik sartzen die horrixak. Bai. Hau, gero sartuko, kasunetan edo tradizionala dana da parmesano gazta, baina gero gazta ondu bat erabiltzen bozue, ba, zuek etxien dauko zuena, bai, Idiazabal gat, edo Erronkariko gazta, edo zein gazta, bai, ondo etorten da. Bai. Eta gaz, bueno, gatzakin, beti gaztak eta olako gazta, batez ere fuerteak eta erabiltzen dienen, gatzakin da kontu zibili, ze gazi geratzeko aukera dago, botatakotan gatz pixkat. Bueno, ba, nik ez dakidana da hemen, badago zerrenda bat, taste, esango san, taste. Taste. Ah, Taste Atlas Awards 2022an, bai. Inglesez izango san Taste Atlas Award. Taste Atlas Awards. Awards, award, hola. Bueno, ba, sari batzuk daude horre, bueno, emanez, sari batzuk horre iten dute puntuak eta batero munduko herrialde hobekien jaten dan herrialden sailkampen bat egiten da. Eta lehena, bueno, ba, Italia aldera joan gara, eta Italia dugu lehen aldi, lehen postuan. Bigarren postuan, Greece, orko errezetak eroin ditu, Grecia. Bai, ditugu, baitu, Greziako bakarritu ezta. Bai, niri Greziak, baitu, ez baitu lehen gopostak. Italia, Grecia, Espainia, Japon eta India. Horrek, bueno, baina niri harritu nagoena, baitu. Estatu batuak 8. Frantziaren aurretik. Benetan. Baina Frantziaren aurretik. Frantzia 9. Estatu batuak 8. Eta aitu. Hor egongo da zure lagun Joel Rushon hori. Joel Rushon ja estau. Bueno, ja zerutik igual. Patri, Inglaterra 29. Tailandiaren aurretik. Ora, Tailandia da munduko gastronomia aberatzenetakoa, dandanetik jan alda, eta oso, oso ondo, eta oso merke. Horrek norekin daue errezetia? Nogin dauen zerrena, zerrena dago ez dakik nogin dauen. Nik uste dut hau izan dala holan, ez? Besapekoak eta horrela ongo zianero, ze, badauz gauza batzuk esate osuna, boa. Mota, gero bebai esaten dau, gero, zerrenda horretan sartzen basari, zeku webgune bat bebai badau, eta gero sartu zeike, herrialde bat dutzeko onena. Plater onenak. Hori, eta Espainikoa da gambak plantxan. Eta urdai azpiko iberikoa. Benetan, baina hori plater bat da. Bueno, gaur egun eramaten da hori, ez? Gero eta, bueno, plantxan bere puntuan egitea, plater bat da. Urdai azpikoa. Bai, urdai azpikoa ondo moztutzia. Ez, ondo moztutzia. Horre zango zute, moztu behar duzu, perfecto. Ez da, bai, zuko respero duzuna gehiago esango zan, ez, Espainia, ba, paella. Bai. Ez, hor, badago elabora, ero, atzo egin genduen, fideua. Fideua, ez, ba, hor, elaborazioa badago, lanketa bat, osagai ezberdinak. Bai, haraki bola batzuk, holan, bai. Ez dakit jarri da, bai, bitxia da. Baina nire, batez ere, iruditu zait, jo, ba, hor, ez, Peru amargarren dago, estatu batua dago, Frantzia eta Perun aurretik. Ja. Yeah. Eta ni, ba, Peruko sukaldaritza, iruditzen zait, bueno, zoragarria. Gero esitzen jat... dago, jendeak boskatu? Ez da egin nola danez, hauen, bueno, zerrenda hauek egin nol, ez da egin, suposan kritikoak izango direla. Bueno, ba, hemen... kasetariak ero ingo dute. Izango dira, bai. Hemen baina... ingo apur bat, herrialde desberdinetako, ba, bueno, mix bai. Bat, hemen saltxitsa alemaniarrak, daukau italiakua... Alemaniarrak, frankfurtak izango, bai, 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 alemaniakua, alemaniakua... Zerrendakin lotu gura naue, mutil. Hemen euskal azalorea... Hori da. Patata ekarri du... Estat, baina, bueno. Amerikatoik. Egisa esan, ba, oso gastronomia aberatxe dago munduan ziar, gutxorien hemen saiatzen gare ez, gero, eta errez da desberdinak ekartzia, ba, hori,
ba bueno, zuei hurbiltzeko holako gauzak be bai. Zuri bai. Nik baukat ez dakit igual sukaldaritza gogokuena izango san italiarra, niretako, ze oso aberatsa pentsatzen jat pizza eta pastan aparte, baina gero badaukat bat, ez da gorroto dutena, baina eskapena pentsatzen oso zera? Puta. Zike, justo Erasmusen egon nintzenan, beraz. Bai. Finlandia. Bai, eh? Pentsatzen gauza bat... Zer da tipiko hangoa, hori, bella, nik ez dut ezautzen... Ezebez! Bona, egongo da zeus, eh? Patre. Baina hori, ez dakit espezialidadik daukien. Bitxu hemen, ataradot ardo zurixa, eta hemen, hau, kosinatzen jarraitzuko, zu motelian. Vale. Hori, ba, ez dakit Finlandian zer dauen hola... Ez izuten esan, bitxu, hau da, oso tipikoa hemengoa, ez dakit sopaen bat, ero han, suposatzut... Arraiakin, han oreina gero ez da izango ituzten. Bai, reno horrek eta bai, basauen horko lan errestan bat, baina... Eta gixatuan, erreala, zelan, ez denun... Ez, nik enauen probau. Eta anun egon zinen, bizitzen etxe bate, o sea, familie batekin, edo pixu batean? Pixu baten, elkarbanatuen pixu bat, Finlandiako unibertsitateko pertsona batekin, baina meretzi urtekin bai igualetzen adibiderik onena, eta gero jaten gauen unibertsitateko hor jangelan. Beraz, besta, etzan adibiderik onena, igual zube bai, etorten basara, ez jende asko iba pasako jako, no, euskarri xan segon do jaten dan, hombre, joten basara, nire kuadriakoren baten etxera. Nire iobakin, nire ioba, lehen nire aman etxera, gau, Iruñan bizidia, baina etorri egonda Gasteizen ikesten, eta... Ba, aman era juten zan gero, loiken da hori, eta jan aman ea, baina ia segon zan pixuan bakarri. Etxera juten zanean ea nahiak esate zuen, arriak ere jaten zituela. Arriak, gara. Egon dira, pixuan egon direnean, ba hoxe, kalaba, holan, kuiatxo purea egin, eta hiru egun kuiatxo purea jaten bukatu arte. Bueno, kuiatxo purea bentsat egin daue kosina da, be. Segun nola egin da, ben, Patri, nik ez dakit animatuko nintzake hori probatzen. Kontua da, zu pentsatu, Finlandez ba, juntaran ere hilobakin etxera, eta esan dute, Euskal Herriko zukaldaritza famatu da? Baina zer, nik bintzat egona izan, tipo batekin bere osaba zukaldaria dala eta ez dakit zer, baina ez dakit genetikoa ez da asuntua bintzat, eh? Erako zirriko zazu. Hori, golentzerotako parixa, zigorren hilobiei, ba, zukaldaritza kurtzio bat edo. Ba, nire gustatu, japoniarra asko gustatzen zait, pila bat, eta legunea zen duena, japoniarra bakarrik ez da sushi arramena eta loko, gauza askoz gehiago dira, mila zapore eta testura ezberdin eta euskate, eta ez gustokoen artean, ba ez dakitzen, ni beti entzun da neukan, ez? Inglaterra eta Irlandan da oso gaizki jaten dela, eta guk egia da, aukera izan genduena Irlandan egotekoa, eta oso ondo jan nuen. Bai, bitu. Fish and chip jan nuen, eta... Nik fixatxin mi baxan nuena, esan nuen, jo, bau, goxua da, horre lehen ikustot, segun zein jaten dituz. Ospia daukiela, baina gero nik ustot toki danetan edauela zehose berezisa eta goxua. Bueno, hau suestitzen. Mozzarella. Gaztia, gero hau, ba, mozzarella ondo urtzen danez, jarriko, erreti joan da barazkixen, eta aragixen gainien, ondo urtzeko. Eta bitartian, ba, ze pentsatzazu, usten badugu 10 minututxo hau geixau suestitzeko. Bale. Da segitxuan gatoz. Bueno, hau suestitzen egonda. Usten duzu, da oin, honen koipea purtxo bat patatibo dagotzat, ze patatak, bueno, holan bebai jarri daike. Lengunian brokoliakin innauen errezetia, aldo zeiku ziete ben aieran. Zapaldun zenduna, bai. Ez, lengunian innauen patata frijitxuak. Bai. Eta brokolia eta gazta laban. Eta gaurkoen esan dut, bueno, berdina zizeteko ontxe, zapaldu ingot, ba... Osa zintxo egoa. Ba, oinarri xan zapalduta egoteko. Bale. Hori da. Eta gero, hemen da, azaloreak gainean da saltxitzak, edo, bueno, hor ordenak, ez? Ba, berdin da, nik uste godala, ba hori, etxeti daukotzun gauzak eta sartzia, beraz, nik sartuko naren igual lehenko azaloria. Bai. Gero, pesto saltza. Bai. Ez, lehenengo azaloria, gero saltxitxak, gero pesto saltza. Ekusten duzu, guri, dana, ideia karri eukitea, hola nibiltzen gara, beti, eh? Baina, ez pentsa. Baina, etxian bebai, berez, hau da gauza da natura da. Nik etxian bikotea esaten, zer prestatu behar duzu, eta gero, maia jesartzen dut, baina hau ez da esan didazun, eta, ja, baina, bueno, gauza batek enamate saitxu beste batera, hau ez dakitzer, eta otu zaizu egiten aizinela hobeto geratuko zela beste gauza batekin,
Eta momentu batean juntzara garbigailukoa zintzilikatzea ropa, erresa izukin pula, ez diozu botakin pulaik, dago nolakoak askotan. Hori da, orduan, hemen txe, alde batetik patatia. Bai, azaloria, gainean. Eta azaloria, gero saltxitzak tipulakin eta ardo zurixakin jarrikotzau gainetik. Mm-hmm. Urrenian pestua, genobesa. Bai. Esto sizierako gorri, sizierako gorri xabe hona geratuko esan. Bai, nik uste, horre, tomatea erabiliko, ose, lehorra erabiliko dute. Tomate bai, lehorra, da, tomate lehorra, oliba olioan, holan bai, kontxerban, bai. Eta gero bai da, albaka, eta holan bai, gero gainakoak berdinak uste direla, baina tomatea bai, sartzen diotela. Hori da. Eta, bueno, ba, botako tzau. Pesto saltxa. Bai. Igual hau, labian sartu, baina labetik, bueno, labian erretzen dan bitartien igual, ingo zure errezetia. Pentsatzen gatzu? Bale, orduan, hau oin gainertzen den bitartean krep batzuk nahi dituzu? Krep batzuk, ondo etorten jatzen. Baina gozoak ez, eh? Ha, ez? Kasiak. Ba bai, gaziak esan dugu, krepeak egia da burura etortze zaigu danei, txokolatez betetakoa, ero bananan moztuta eta estiarekin. Esne gainarrotua, barruitxo batzuk. Ba ez, gaziak ere egin aldira. Eta egia da, frantziara joaten bazarete, olako kreperietan ero, badauzkate, karta, zabalaskuak, errezeta pila batekin, eta daude, asko, gaziak dira. Eta hor, bueno, baguk olako bat egingo dugu. Izango dela, izokin ketu eta gazta krepeak. Nola egingo dugu? Lehenengo krepo horia egingo dugu. Hortako nahaztuko ditu irabiagailuaren ontzian, esnea, irina, arrautza eta gurina urtuta. Ondo birrindu eta ordu erdi oskailura. Atera eta krepeak egiten hasiko gara. Hortarako igurtziko gurinarekin sartai bat, geruza fin bat, minutu erdi alde batetik, buelta, beste minutu erdi, eta kanpora. Horrela, ore guztien arte. Eta betegarri egiteko, gazta krematxua, gazta urdina nahasi, gero horri izokinketua laukitxotan bota, tipulin pixka bat, eta horrekin beteko ditugu gure krepeak, eta listo. Kalisto. Bai. Errezatak usiko zuzeko osoa. Guk, hosteleitza eskolan, betegarri honekin, eta genituen gaztarekin eta urdai azpiko egozia. Bai. Artu, talako biribilgi batzuk xerratan, da hori kanape moduan ematen genuen. Daitu. Jatetxean. Hori, holan, da oso aintzineko gauza bat oso biejunua, ez, daitzen da moduan. Hau... A berze, esan barra zuen, patria hemen biejun asko gauzela. Ez, hau, kanapietan eta eskenik liburu batzutan, holan, ba, euskat, aintzinezko liburu batzuk. Bai. Honek, arrautza... Olan, arrautzi latua edo, nola ditzen ba. Da? Bakizu zein esaten dut zuten? Da, arrautzan gorringua olan, xafla luzenga batzutan. Bai. Eta olako fideo txo batzuk, eta hor jatezan urdai azpiku egosiakin. Bai, ez da izan, izen badauka horrek. Bai, bueno, ba, olako gauzak izen zinuten. Bai, a ber, guk, egia esan, a ber, uste lehitza guk ikasi genduen, laro eta amarkaren, hasi eran, labeta maika, eta guk, zautu dugu, ba, dan esne gainarekin erabiltzea, gero, salsarrosa, eta salsarrosa gaur egun iten da. Bueno, ba, guk salsarrosa den jatetxera sartu, eta lehenengo gauza hori inbiar izaten genuen. Eta, ba, fritoak, eta horrelako gauzak egin ditugu, eta, bueno, ba, gero, ba, moldatzen, ba. Aldatzen juten dira gauzak, eta listo. Ez que gastronomia moda da, bebai. Irina, arrautza bat, esnea 250, gurina 35 bat ero gutxi gora bera, urtuta gurina, eta gatz pixka bat, gatza eta bi pixka. Gozua izango bazan, gatzan ordez azukria. Azukre pixka bat, eta gatz pixka handi botatzen. Baina azukria pixka bat bakarrik, ez? Bai. Ez da izan behar, berez gozua ez da izan behar krepe orea, baizik eta betegarria. Krepe orea izan behar zerbait neutro. Zango nuke, gehiago. Vale. Ba, niri, krep gazixak asko gustatzen gata, igual gozuek, baino asko ez begeixau. Ba. Eta han, eskestak izain dan izen, azur jakin gozuz, frantzialdian asko ibiltzen zara, harto beltzak initzen dauen galeta. Ez? Galet. Olan, lauki baldana eta puntak sartzen dira barra. Bai. Niri hori pileba gustatzen jat. Bai. Urda despiko eta gaztakin, nik klasiko bat naz. Berez, urda despiko eta gaztakin. Change. Hau, euskaiuen eukindot, ordu bete baino gehiago. Hau, aldaketa egin dugu. Orduan. Hori da, ni etorri nazenian lehen, bota injotena. Hori da! Eta, jaro. Etorri garenian goizien da. Lanian, etorri garenian, eta nik hemen osai guztian, hasitan euskan, birrindu eman nuen, patria zidan emero osai, egin holanda, plop!
Koitxagoa, bai. Hau, esne gehiagotako diot. Hori san. Bueno, ondatara da. Ondo, ez da, hemen aso. Bueno, gurina, geruzatxo bat. Bai. Ezer. Eta lehenengoa, ingen ituen umaten krepeak, bai. Lehenengoa bota iten da. Ez da jaten, lehenengo krepea ez da jaten. Orduan, temperatura pixkat utziko dugu hartzen, bakizue honek egiteko bere eiek krepera, gero alako plantxa berezi batzu dauzkate, gero horrelako espatula berezi bat, bai, olan fin ateratzeko, ze hemen komeni da, alden eta krepa gero eta finagoa izan, ba, gero eta hobea da, ez? Orduan... Moritz, saia. Sartu baiet. Eta orduan, zein da zure betegarrarik gustokuena? Hau, izokinekin eta gaztakin edo... Txokolatia? Zu klasiko bat zara, baina gozo aldera. Ba, ni gozoa gustatzen zait, eta egia da, bueno, ba, hor, Durangon badago, olako izoskiak eta egiten dituzten denda bat, bera egite dituzte eta, bueno, sobra gara egiten dute txokolatezko kerren bat. Baina, txokolatea txokolate izan behar da, eh? Ez da izan behar saltzen duten krema, ur krema hori saltzen duze, badaude batzuk gustatzen zaina ur krema horrekin. Niri gustatzen gatorrek. Bueno, ni txokolateak inaiago. Bai. Txokolatea urtu, bertan, inalduzu egarri, holan, txokolatea tesne gainak inpiskat urtu, baina loditxo eta euren igurtzi, buelta mandagero, eta ba. Puntutxo hauek, esaten nahi zaizki ja, hemen ikusten dituzu, hasier sartu dagoen, zulotxo hauetan, nola, bestaldea ja einda dagoen. Ordan lehengoa berdin zait hau apurtzea ero, hau lehengoa danez. Eta segatxik izaten zan da, satarrataraten datako edo... Ez, gurin gehiagi daukalako sartaiak. Lehengo gurin geruza egiten da. Eta honekin... Hori ontsa gozu egongo da jateko. Bueno, agian beraientzako, dakiten entzako, gurin gehiagi izango du. Baitu. Ez dakit. Pipi hori zer da? Gure... Eda lehen guerrezetia. Hor da, prest, gero bisak dastatzeko. Ba, nik azkenengo aldiz, probau nauen krepa, bueno, Parixen izan entzenean gabonetan, eta han, ba, postu pila bat dauz, eta ba, akitzu zei pentsau jaten, betegarri gutxi. Niri hori ur krema hori gustaten jat, eta koiaratxo batekin olan, pipi, eta bakar, oza, super gutxi jarten sostien danik. Jarri geixao. Ja, baina hori Patri ez da horrekin bakarri. Tuki askotara juten zara, eta kaneloi beteak. Betea... Zerekin, airearekin. Hori da. Aromarekin. Urdai azpiko ogitartekoa. Ogipila bat, bai. Eta urdai azpiko xerra fin bat, eta ba, oso ondo. Eta urdai azpikoan nun dago. Ja. Hori da, bueno, da kate bat, baina azkenian ba, iripila batan dauz, bueno, urdai azpiko... Ogitartekoak itxe dituztenak, bai. Geixen bat turistentzako nik uste dut. Eta okitzen daue urdai azpiko dana kanpotik. Ola, no gisa da, okitzen daue dana kanpotik. Bai, baina eta egoten dien, erdian... Gainera egizaten dien merke-merkiak, igual, ba, iru laro gaitan mar, edo lau laro gaitan mar, olan urdai azpiko bokaio haundi bat. Baina gero, erosten da zuen konturatu zara bakarri dagoela, xafla bat. Burrukatzen nahi naiz, irinan bai. Kantidadien nik uste dut ez dut da lan doin. Ze oso finak, egia da, horrela jateko, gozada badala, ingo dana bitu. Guk hemen improvisatzen jarraitzen du, ez moztu, bai. Alberto Lasa, ez moztu. Ingo dudana da, bitu. Gutxia botako du. Bai. Ez dut hain handiak ingo. Baina, irin gutxia okin, froga, nik... Beste da, sartakin txikeu bat igual? Hori barik da, botatzen nabaritzen da, ez da bola, oso likidua da bola. Eta, nik, hau, uste dut ala, irina ez dio dala ondo bota. Baina, ni, deustukoa ez naiz... Bai Bilbon jaioa, eta me kauen sotz tarako ditu da lanik hemen batzu. Sotz esan alda, Alberto, bai, sotz esan alda. Igual, errua, aldoztasun hibi bota zenik bota dutzu lehengo nahasketia lurrera. Ez, baina, bigarrenakin... Da, hori ziur. Ez, bigarrenakin, eindot, orea ondo. Bueno, utziko duena da, temperatura basua hoan, hobeki egiteko dana, eta horrela, egiten duenean, baterako. Bueno, azkenean, bueno, sukaldari izateak herramientak emate dizkizu, hala ere, lasai, orain etorriko garela, eta krepak egin da izan baitu. Hola, ai, bentuzten ero lan eman bizinula bueltia. Azkenean, bueno, irin pizkat gehiago bota diot, sartaia ere aldatu dut, eta, bueno, maitza ikusten duzue, ja ondo, botatzean nabaritzen da, oraindik fina daude,
baina esan lengua eta bueno, nabaritzen zan, eh? Orain, hemen, bete garriteko, gazta krematxua. Gazta urdina. No se ona. Ja, gazta urdina da, izokina olanketua. Bai, kombinazio oso onak. Dire bigauza gustokoenak uste dut. Gero, hemen, botako diogu, tipulina. Tipulina atzeko berde, atal berdi, ero? Bai. Hori ere, botako diogu. Honek emango dio freskura puntu bat. Hau naziko dugu horrela. Bai, hori eta... hemen izokina enekin, hemen bota ero gero gainetik bota hau igurtzita gero gainetik botako dut igual. Hemen utziko dut aborrela. Igual erdixa eta erdixa. Bebai aldo soferre. 50-50. Bai, hori izokina eta bebai jartzen da... Nik usut krepantzerako da dila, ez da probo, baina liburu askotan ikusi ditut blini batzutan. Bai. Bliniak dira olako krep txikitxo batzuk errusiarrak. Edo, bueno, errusiarrak edo... Ekialdeko herri askotako, osea, hiri herrialde askotakoak. Ikusi itxuzu dari holan txikixak eta beti zerbitzatzen dira gazta freskoekin, izokina eta holako. Blinia, nik uste dut krepagan antzerakoak izat diela. Bueno, ba, betxo, ingo du. Horrela. Iopo. Nios. Tau, laur zuri zintzera guztatzen erditik, laurdenetan. Txurruzko. Nolan rollito batein ja. Biri bilduta errez geratzen da. Errezen hala holan hartu, rarrarrarra. Baina, bueno, takit, irukita me politxak eratzen da. Baina kontua da, kombinazio hau, Patrik esan duena, gazta urdina, izokinketua, eta... Eta krepa? Nik uste dut, hau, ondo... Beti geratu gota da. Mokadukoa. Mokadukoa, bai. Mokadukoa. Bueno, igual bi mokadutan, kontuz, eh? Bi! Ez da gido iru. Hori, Telebizan lau. Igual etxien holan bitan? Etxien bakarrik, onda baina, telebizinoan guk uste bosei aldiz holan mokadu txikiak, bai. Itzegin alizateko moduan. Fin-finak ikusiko zuzelako fin. Honekin ez gara erreko, zen normalen. Atara zure labekoa, niko nien montau bitartean, aberse moduz dagoen. Aberse moduz dagoen. Bai, gogoratu, labean daukagula lehen errezeta. Igual, hon atarakot, bai, bestela. Hori da, venga, hau nik entuko du, atzera. Eta aberse ze itxura daukan horrek. Nik uste dut ona daukala, eh? Hore, gazta urtua, usaina Patri, salchitzak eta... Batxabal! Usaina bintzat, goxo-goxua. Ez da guapet txartu. Nik, 2023an ikusi dudan errezeta itxura onenetakoa honek, eh, Patri? Zelako gaiztua. Baina egia da, horrela bitu nio. Bueno, zela nizabia egisa, badakit ez dala egisa eta ironiatan zabizela. Ez, serio, honi niri oinamatei gogoa hartu eta kuiara kada basartzeko. Nola ez ez? Hau da, puntazo bat, gazte erreta holan, salchitxa kontua, pestoa. Bo. Ez basila. Ez, nahi, serio, nahi, Patri, nik gutxitan hilzen nahi serio, baina oin, serio nahi. Nik hemen krepaia jarraitzen ditu montatzen. Bai. Zu, hori da, bakoitzak. Bakoitzak beria. Txak. Azkenean ikusi duzu, krepeak finak egin ezkero pila tateatzen dira, eh? Betxu banik, prest. Bale, bale. Erakutzeko handik? Bai, eta esan, aurkeztu, aurkeztu. Gure, azalerea, saltxitzak eta pesto saltxa. Eta? Eta berarekin, izokin eta gaztaz betetako krepeak. Hori ze, bi moka dutxetan bai? Hau, bitan bai. Beira zitsura. Ze ona. Minutan, eh? Kombinazio ona da. Oso ona. Gazta urdina, krepa, hau, izokintetua. Eta hau, hogi gainean, hogi txigortu batean, igurtzita ere, kombinazioa da, ez? Ez du behar. Txigorren moruan, lehenengo krepak txaltatara atzemagatu, bota lapikua! Bota sartagina eta txigortu hori batzu. Ogia, txigortu ogia eta rirra, rirra. Aguna, eh? Eta hau ikusiko. Hori gona. Itxuria bakarri dan. Ona? Ai. Ui, kontuz. Bona, ber. Pesto pixka tartu. Hemen saltxitxa eta dana. Bai, apur bat, danetatik. Saltxitxia pestua da asal horia. Eldu, eh? Bai, eldu daltu. Eh.
Patri, oso goxua. Oso goxua. Benetan. Oia. Menua gaur bikaina, eh? Esan guzuen nahi duzuena. Eta bihar? Beste bat. Agur.